e, Unai Fernandez de Betoño eta eta Inigurrutia ditu tamen e, biak EHUko irakasleak, e, arkitekturan eta zuzenbidean doktore urren ez et urren, eta, bueno, ba, asieratik, lehenengo jardunaritatik, e, zera, e, luiren e, batzordeak kide izan direnak. Egia da denbora tarte luzerik ez da kagula ordu erdi besterik ez da gula, ordua bueno, ba, planteatu genuen, e, zera, modua da, Unaike ingo du alako, bueno, aurkezpen eo, zako nagoa, eta gero amaieran ingo pare bat zertzela da emango ditu e, udalegearen eta udalegearen nabaino udalegeak ekarri barroko lukeen e, garapen ari buruz. Hortaz, e, unai, zuria da hita, eta animo. Kaixo, atxaldean. Bueno, ba, esan bezala, ni saiatuko naiz e, Euskararen eta eleren txertaketa legalari buruzko zertzelada batzuk ematen, bereziki ba, lurralde plangintzan e, nola sartu beharko litzatekeen e, ba, o, oartxo batzuk ematen horri buruz. E, aurrekari legal batzuk aipatuko ditut, e, baten bate aipatu izan dugu jadanik, gaur, ondoren e, lurralde antolakuntzako eta irigintzako tresna nagusiak e, aipatuko dizkizue eta batzuk esagutuko dituzue eta pixka geldituko naiz e, ikerrek aipatu dituen e, gidalerro berrietan eta e, azkenik amaituko dute ba, L txertatzeko ohar legal batzuk ematen eta e, legalak izateaz gain baitari fisiko espazialak. Zeren uste dute e, gai honetan ere badaudela zenbait kontu legeetan sartu ezin daitezkeenak eta beraz plan, planak ere egin beharko litzate liatekela. Em, lehenengo aurrekaria ez dugu gaur aipatu baina laro eta mazazpigarren urtetik eh, aprobatuta dauzkagun eta gaur gaurkoz indarrean dauden Eusko Jaurlaritzaren eh, lurralde antolakuntzarako gidalerroetan, bazetorren, e, eh, amazazpigarren atalean, erlazioa bazegoela irintza eta Euskararen artean. E, eh, aipu hau egin dugu eh, egin genuen iaz eta egin genuen duela bi urte. Eh, nahiko garrantzitsua delako. Eusko Jaurlaritzak onartzen du bere lurralde Pont lurralde politiketan gidatzen duen e, tresna honetan, lurralde antolatzeko gidalerroetan, irigintzak eragina daukala Euskararen gan. Bigarren aurrekaria litzateke jada aprobatuta dagoen Gipuzkoa folgaldundiko Euskara e, planarena. Eta bertan, esaten da, 2000 malauaren amaieran aprobatu zena, esaten da Gipuzkoa folgaldundiak erabiliko duela L, berak aurrera eramango dituen plan, programa eta proiektuetan. E, beraz, Gutxienez, eh, plan programa eta proiektu eh, publiko hoietan, Gipuzkoako Foru Aldundiak L zertatzeko eh, derrigortasuna jartzen dio bere buruari. Hirugarren aurrekaria da, ba, bolo bolo aipatzen ai, ai, ari garena, udal legearena, eh? Bertan 7.7 artikuluan esaten da L zertatu egin beharko dela. Ez dago oso argi udalerri euskaldun guztietan, ala udalerri guztietan, o, udalerri euskaldunetan bakarrik ala udalerri guztietan, baina eh ele garatu egin beharko dela, mm, eragin soziolinguistikoa aurrikusten denean, eragin soziolinguistika eragingo dela, eragingo diren plan, proiektu eta programa guztietan. Balorazio mm, valorazio azkar bat egite batik eh, artikulu horrena, ba, bueno, ez da zehazki esaten zer den ele, Ez da esaten nork sustatu behar duen, nork onetxi, nork ordaindu, Ez da oso ondo esaten zer den udalerri euskaldun bat, e, lehen aipatu du e, ez dakit ikerri izan den e, euneko iruro itamar, euneko larogei. Eta mm, ez da esaten eskatuko ote diren sakontasun ezberdinetako eleak, ez da? Ba, ez da berdina proiektu zehatz bati ele bat aplikatzea edo plan bati. Gaur goizean ikusitugu biak, e, hasan zan plan bat, zeinetan proiektu asko dauden, eta bastangoa zen proiektu jakin bat, ezta? Orduan oso ezberdina da eta oso sakonera ezberdineko eleak eskatuko lituzke bakoitzak. Orduan horretarako Ba, uste dut, lege bat egutxinez dekretu bat garatu egin barko litzatekela hori guztia e, arautzen. Beste aurrekari interesgarri bat. Hau, ez dago oraindik aprobatuta, baina bueno, bai dagoela aprobatuta lege proposamena. Euskal kultura ondarearena. Em, aurten, sartu egin bon, badago e, Euskadiko ondarearen lege bat jadalaroita laro margarren urtetik aproatuta eta indarrean, baina berritasun bat e, sartu dute e, legearen e, zer aldaketa honetan, eta da ondarein materiala ere sartzea kulturaren e, atal bezala. Ordun iruitzen zait, hor amaikagarren artikuluan esaten da mm, onda, ze ondasun inmaterial izan daitezkeen euskal kultura ondarearen e, osagai, eta aipatzen da lehenengo puntuan ja kulturaren ahosko tradizioak eta adirazpideak hizkuntza barne, esaten da argi eta garbi. Beraz, bide honetatik, ez dakit egokia izango den ala ez, baina da bide bat e, mm, pentsatu egin beharko duguna ia erabilgarria zaigun, Euskara, Euskarak kultura ondari materialaren ondasun deklarazioa jaso lezake, eh? Eta hori hala izango balitz, ura zaintzeko plan bat egin beharko litzateke. Eh? Erregelamendu bidez garatu beharko litzatekena. Hala dator jasota, berroita amasei, berroita amasezpi, eta berroita amasortzi artikuluetan. Tazkenik beste aurrekari interesgarri bat, nire ustez da paisaiaren dekretua. Hemen, ointxe bertan hitz egin du paisaiari buruz, baino hizkuntza paisaiari buruz. Nik e, hemen hitz egin nahi dut beste paisaiari buruz. Gehiago lurraldean tolakuntzaren e, bidetik elantzen ari dena. Zeren eta paisaia eh landu egiten ari dena lurralde antolakuntzako eh, saietik Europa mailan ja eginda hitzarmen eh, bat eh, Espainiak eta Frantziak onartu egin dute eta Euskal Autonomia Erkidegoak ja garatu du dekretu bat eta bertan esaten da G. horretan non helburuak zehazten diren, beraz helburuetako bat da paisaiari balioa ematea, Euskal Autonomia Erkidegoko gizartearen kulturaren proiekzio gisa eta ondorioz haren identitatearen adierazpen gisa. Guste tor identitate horretan, e, kultur proiekzio horretan sartuko litzatekeela e, euskara ere bai hau interesgarri eruditzen zait, esaten delako baita ere lurralde antolakuntzaren esparrutik. Eta ez, hizkuntza politiketatik. Beraz, asko laur bilduz, iru horrekari legal interesgarri, gidalerra, gidalerroetakoa, laro eta mazazpigarren urtekoa, indarrean dagoena, paisaia dekretua, indarrean dagoena, eta kultur ondarearen lege proiektua, ba, bueno, e, laizter egon daitekena indarrean. Eta, bestalde, ba, eleren, aipatutako bitxertak eta legal horiek, bai, gipuzkoako euskara planean, eta baita udal legean ere. Bueno, emendika aurrera eta bueno, interesgarria lehitu zaite e, e, Santi Peñalbaren azken interbentzioan non esan duen e, alde batetik daudela igual irigintza eta bestetik hizkuntza e, politikoak eta aizu zuzen ere hemen aldarrikatzen nari garena da bi alor hoien artean dagoela eremu bat non elkar ikutzen diren eta hor e, aldarrikatzen dugu L eta euskararen ikuspegi hori txertatu beharko litzatekeela, esta. Hizkunt e, politikek eta lurralde politikek bat egiten duten eremu horretan behar bada batzuentzat eremu hori handiagoa da, beste batzuentzat txikiagoa da, baino uste dugu badago la hor talka eremu bat e, interesgarria. Beraz, L ez da kontuan hartu da ez da la bakarrik udal bat, oso ondo aldarrikatu den bezala, e, goizearen goizaren e, amaieran maila guztietako hizkuntza eta lurralde politiketan txertatu beharko dugu, e, bai nazio mailan, gure nazio fragmentatu honetan herrialdean, eskualdean eta udalerrietan e, eredu bezala ardezakegu ingurumena. E, lehen ikerrek aipatu digu, Europako e, zuzentarau bat, e, ni gertuago koak e, hartuko ditut. Badaukuzkagu, e, ego euskal herrian bi ingurumen lege orokor, laro eta garen urtekoa euskal autonomi erkidegoan, eta bi postekoa Nafarroako foru erkidegoan. Badaukagu, ingurumen hori izan zen ingurumenari buruzkoak orokorrean, Badago ingurumen ebaluazioaren inguruan lege zehatzago bat Espainia mailan 2013an ateratakoa eta printzipioz orain autonomikoak horretara moldatu egin beharko dira. Eta baita ere baude dekretu zehatzagoak. Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan e, bat sortzi iru bimila iru dekretuak egiten duena da ingurumen eraginaren ebaluazio bateratuak arautu. Bai? Beraz, lehen aldarrikatu dudan dekretu hori eh, arautu inbarko lukeena hobeto, garatu inbarko lukeena hobeto ele, ba, izan daiteke horren tankerakoa. Eta gero baita ere, e, askotan ahazten ditugu, baina e, autonomia erkidegoko gobernuek e, e, izaten dituzte plangintza estrategikoak, plan estrategikoak, eta hoietan, ia guztietan sartuta dago garapen iraunkorraren ideia. Da uste dut, hor e, ere, txertatu egin badugula, Euskararen ikuspegia, e, heleren, e beharra. Adibidez, Eusko Jaurlaritzak badauzka garapen iraunkorraren Euskal Ingurumen Estrategia deituriko bat eta e, ingurumenaren esparru programa edo programa marko e, eta dagoneko lau egin ditu. Beraz, hor iruditzen zaite txartatu beharko litzatekeela baita ere e, aldarrikatzen dugun hizkuntz e, ikuspegia. Beraz, proposatzen dituan pausoak, ez derrigorrez ordena honetan, izango zen lenik eta behin, E, euskararen alorrean edo hizkuntz politiketan igual hiru pauso hauek proposatuko nituzke, e, jakina L euskara legeetan zertatzea, EAEko 1982ko legean eta Nafarrako Foru Erkidegoko e, 1986ko baskoentzearen legean noski eh, baude ba, kontu kaltegarri batzuk adiez onifikazioarena hori ere behera utzi beharko litzatekena eta ikusiko dugu Ipar Euskal Herrian irigune elkargoaren sorrera dekin segertatuko den behar bada hor beste, beste lehentasun batzuk egon daitezke, e, ez dakit, ofizialtasunarena beharrezkoa ote den, edo baldintza ote den, ele txertatu e, izateko, ala ez. Em, bestea, bigarrena izango zen, ele arautzeko dekretu propioak, esan dudan bezala, Eta beste izango zen ja herrialde mailan euskara planetan, ba, Gipuzkoaren kasuan ikusi dugun bezala eta udal mailako euskara ordenantzetan e, eleren derrigortasuna txertatzea. Hori beraz hiru pauso hiek e, euskararen alorrean, hizkuntz politiken alorrean eta bestetik lurralde politiken alorrean, ba sar, Juanberko ginitake gutxinaka edo azkar le txertatzen eta euskara ikuspegia txertatzen plan guztietan. E, plan hoiek badaude e, mailakatuak e, eskalaren arabera. Baude ba, batzuk udal mailetan eta adibidez ikusi dugu ba Orioko plan orokorra, baude beste batzuk eskualde mailetan, adibidez Ias ikusi genuen Tolosaldeko bat e, beste batzuk herrialdekoak eta beste batzuk komunitate erkidego mailakoak. Eta banatuko nuke alde batetik plangintza estrategikoa eta bestetik ohiko plangintza tresnak, bai. Zergatik aipatzen du plangintza estrategikoarena eta garapen iraunkorrarena. E, ba, oain arte, ulertu delako irankortasuna hiru e, hanka gauza bat bezala. Alde batetik ingurumena, bestetik ekonomia eta bestetik gizartea. E, hori izan zen pixkat, Brunlan txosten famatutik etorri zaigun ideia, ezta? Eta nahiko interesgarria, nahiko berritzailea izan zena bere garaian. Baina uste dut azken urteetan, laugarren hanka bat gehitzen ari zaiola eta da kulturarena. E, osondo gogorara zidigu, imanolez naola goizean, mm, Euskara ez dala soilik kultura kontua. Baina, badespada ere, hori ere txertatuta dago azken urteetan garatzen ari den bibliografian eta egiten ari diren konbentzio eh, nazioartekoetan. Beraz, nik uste, bueno, hemen daukate bibliografiaren, e, eh, nazioartean eh, bibliografia mordo bat dago, esanez, kultura dala garapen, eh, jasangarriaren, garapen iraunkorraren laugarren hanka, eta beraz uste dut alako zerbait ere esan daitekela, hipotesi hau e, lusatu daitekela. Euskal Herrian ez da garapen iraunkorrik edo jasangarririk jasoko, Euskara babesten eta bizi berritzen ez bada. Beraz, entzuten dugunean Eusko Jarlo Nafarroako foru erkidegoa esanez, E, Nafarroko foru erkidoko gobernua esan ez, garapen iraunkorra hemen egora, garapen iraunkorra behera, ez baldin badukate hizkuntza ikuspegia txertatu da bertan, niri iruitzen zait e, ez daudela hitz egiten garapen iraunkor benetaz, benetazkoari buruz. Eta hau garrantzitsua da, zeren adibidez eusko jaurlaritzak bere laugarren ingurumen esparru programan esaten du administrazio publiko ororen helburu eta sede izan behar duela garapen iraunkorrak. Eh? Beraz, ez da edo eri, da administrazio publiko ororen helburua. Eta bestetik interesgarria da, ez, garapen iraunkorraren ideia ez da bakarrik txertatzen lurralde politikan, baizik eta ingurumen eta lurralde politika sailean, ekonomiaren garapen eta leiakortasun sailean, hau eizko jaularitzaren kasuan izango litzateke, baino beste administrazioetan antzeko antzeko da, eskuntza, eskuntza politika eta kultura sailean, osasun sailean, segurtasun sailean, beraz, dauka oso onartuta dago, sail askot, askori e, ikutzen diola, dion gai bat dela. Eta uste dut, e, bertan ere, Euskara gutxinaka txertatzen joan behar garela. Mm hori alde batetik izango zen plangitza estrategikoa, ezta? Garapen iraunkorraren ideian e, oinarritzen dena. Eta bestetik izango genuke ohiko lurralde plangintza eta bertan ere txertatu egin barko dugu L. Eta gure betiko arazoa da gure satiketa administratiboa da euskagu hiru ez, es, baldin badugu Trebiño eta Bilaberde Turtzios oskontuan hartzen hiru administrazio ezberdin eta bakoitzak dauka bere plangintza e, eskema ekarri ditutola pizkat laburbilduta segurazki utzi uzio er, e, Kampo, baina gutxi gora beraz Ipar Euskal Herrian badago Lur Legea 2014koa, baina eh, dakizuenez oraintxe bertan eh, notre legearekin isugarrizko aldaketak izaten ari dira, eh, aldatzen ari dira erregioak, orain irgun elkargoaren eh, zera bosketa bukatu einda, baina gaurgaurkoz eh, badauka eskema bat non erregio mailan eh, lurralde eskualde eskema bat eh, planteatzen den. Em Piskat eskualde mailan lurralde koherentziarako eskemak e, planteatzen dira. E, Ipar Euskal Herrian ba, bizpairu daude, beste egune batzuk ez daukate lurralde koherentzia eskemarik eginda horreindik, eta gero baude plan batzuk sektorialak. Bai? Eta hortik ja hiri mailan egiten dira tokiko irigintza planak. Egia esan ez da oso ezberdina hemen dagoenarekin konparatuta. Hemen esaten dut Euskal autonomia erkidegoa eta baita ere Nafarroarekin konparatuta e, izenak aldatzen dira. Ja, kontua da, e, Ipar Euskal Herrian ba, gaitasunaren beheraka da, ja, hemen ikusten zen bezala, e, zera bosgarren inkesta soziolinguistikoan, hori ba, ori, oso keskagarria dela eta behar bada utopiko samarra e, gerta daiteke ele txertatu behar dela e, aldarrikatzea, ezta orduan behar bada e, gaitasuna ere, e, o gaitasuna lantzeak izan dezake lehentasuna. Ba, bueno, dena den ikusteko dago irigun elkargoaren sorrerarekin e, zer, zer egiten den. E, nik uste, Ipar Euskal Herriari buruz bai oso keskagarria dela suburbanizazio prozesua, e, ego Euskal Herrian baino asko zere edatuagoa dago eta Imanoles Naolak esan duen bezala, ja ez da kontu bat bakarrik e, kostari zera eragiten diona. Ja, barne eraztun bat e, aspalditik dago sortuta, ikerketa hau da e, paibazke 2000 amar e, diagnostikoa, laro eta urtean egindakoa, Sen eta gogora ezagun irigune elkargoa da izango Ipar Euskal Herriko azken urteotako lehen e, lehen administrazio bateratua, lehen bazuten pai bask e, egitura ere onartua, ez da? eta bertan egin ziren e, e, dokumento batzuk nahiko interesarriak. Mo, kontua da, hemen ere tarteko landa zona auskor bat e, plan, e, ikusten zela ja laro urtean, eta ikusten da horrek e, gain jartze bizkate erraz bat eginez e, euskara indizeen gainean ikusten da horrek ere badaukala zerikusirik indize txikienekin eh gutxienez e, amikuse onaldean eta abar nahiko nahiko ageria da Nafarroako eskeman badago lege bat e, bikoitza dena ba, e, arautzen duen abai lurraldantolakuntza eta baita irigintza 2002garren urtekoa Eta gero, em, badaude planak, badaude lurralde antolakuntzako planak, nagusia esango zen Nafarroako lurralde estrategia, Euskal Autonomia Erkidegoko gidalerroen parekoa, e, eskualde planak badaude, badaude bost lurralde antolatzeko planak, zenbait udalerri barne hartzen dituztenak, eta bestetik badaude udalerriz gaindiko plan sektorialak. Adibidez, ikusi dugun arostegia proiektua, hasiera batean udal plan orokor bezala garatu zen, hori debekatu egin zuten eta hartu zuten beste bide bat, ezta? Eta atera zuten e, oraintxe bertan dago aprobatuta udalerriz gaindiko plan sektorial moduan. Beraz hor badaude bidez berdinak gauzak aprobatzeko. Hauek aprobatzen dituzte udalek eta hauek aprobatzen dituzte Nafarroako gobernuak, bai? Eta gero, hauzoak e, gehiago zehazteko badaude plan partzialak. Nafarroan nik uste direla lurraldea eta Euskara lotzen, ez da? Eta kalterako edo txarrerako e, sonifikazio e, famatu honekin, laro eta zeigarren urtetik daukaguna. Beraz, hau ere ikusi behiratu behar dugu, kontuz? E, lehen uste dute Javier Zabaletak egin duela oharra, hizkuntza eskubideak izin direla sonifikatu, ez da? Beraz, ea... E, Ez, ez, ez garen honetan bukatzen. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan, lurraldean tolakuntzarako lege bat daukagu laro eta urtetik, eta 2006 urtean, urtean aprobatu egin zen e, lurzoruaren legea. Beraz hor, banatu daude, banatuta daude, nafarroan ez bezala, lurralde antolakuntzalde batetik eta bestetik irigintza. Eta dauzkagu, gidalerroak gailurrean, Euskal Autonomia Erkidego osorako irizpideak ematen, eskualdeka badauzkagu lurralde plan partzialak, adibidez IAS ikusi genuen tolosaldeko lurralde plan partzialaren gaineko LEA, hori kokatuta egongo zen hemen, eta gero badauzkagu lurralde plan sektorialak. errepidenak, eh, e, eh, erreken bazterretakoak, bidegorrienak, eta bar. Eta gero ja udal mailan badauzkagu plan orokorrak, adibidez gaur hori horrena, E, eh, oriokoa ikusi dugu, eta gero auzoak eh, zehazteko plan partzialak. Eta azken urtetan, 2000 eta urtetik, sartu dituzte modu paraleloan paisaiaren katalogoak eta paisaia gidalerroak azkenean txertatu ingo direnak lurralde plan partialetan. Rollo hau guztia kontatzen dizuet, seren eta pixkat jakin behar da, ze eskemak dauzkagun e, lurralde antolakuntzan, ikusteko ea zer den interesgarriena ele txertatzeko, euskara ikuspegia txertatzeko, segurazki guztietan, esango dugu, bueno, ba, guztietan sartu behar da. No e, ala da, e, baino baina batzuk, beste batzuk baino garrantzitsuagoak dira. Lehen ikusi dugu, mm, ikerrek erakutsi dugu, nola lurraldean antolatzeko gidalerro berrietarako prozesuan, atera dute e, agiri bat partaidetza prozesuan e, estabaidatzeko, oinarri gisa, oraindik ez dago aprobatuta, bakarrik da partaidetza prozesuan erabiliko den dokumento bat eztabaidarako bai. Eta bertan txertatuta daude Eusko Jaurlaritzaren gaur gaurkoz e, dauzkaten irizpideak eta ez da gutxi, zeren eta zeharkako alderdi hoietan, lau puntu lau puntuan lurraldea eta Euskara azalduta dago ikerrek esan digun bezala. Bertan, bueno, zenbait kontu interesgarria aipatzen dira, ba, nola arnasgunek, eh, beheraka da, bueno, zenbait kontu atera dituzte mapa so soziolinguistikotik eta inkesta soziolinguistikotik. Baina oso interesgarria da ikustea me, lurralde e, plan batean, ezta? Gutxienez edo plan bat egiteko e, agiri batean. Zaten du, hau e, inkesta sosolinguistikoaren ondorioa zen, gun euskaldunetara, hiri erdaldunenetatik, bizitzera etorri diren biztan lehen ezaugarri linguistikoek eragin dute beheraka da. Bai. Beraz, lurralde homogeneizazioaren e, zera joerarena e, aipatzen da. E, erakusten ditu mapa sozio-linguistikoa, eta eh, aipatzen ditu ba, azken hogeita hamar urtetan udalerri zazpi pasatu egin direla laugarren gune soziolinguistikotik hirugarrenera. Bai. Bizkat horregatik gaude hemen besteak beste. Eta esaten du hirigintza eh, garapena, Ergintza garapenak eragin handia izan duela, gune horretako udalerriek pizu eh, pisu demografiko txikia zutelako. Beraz, interesgarria da bitare, tamaina aipatzen duela, Imanolek esan bezala, e, bueno, faktore bat bezala auskorrago bihurtzen dituena e, udalerri hoiek. Hori ingurumenean oso ideia zabaldua da. Ekosistema bat handiagoa denean, e, aukera gehiago dauzka bizirauteko e, ekosistema txiki batek baino, bai. Beraz, aipatzen dira bi arrazoi arnazguneen galere, galerari daokionez, e, jaiotza tasaren bilakaera negatiboa eta irigintza garapena hori Eusko Jarlaritzak egindako dokumen, dokumentu batean dator eh, sartuta. Bueno, artean neretzat bat ez da oso interesgarria gutxienez lurralde antolakuntzaren ikuspegitik, baino lehenengoa bai dela interesgarria, eh? Esaten du euskara kontuan hartu behar dela lurralde antolakuntzako zein irigintzako planak egiterakoan. Eta bestetik, eh, orientabidei buruz ikerrek erakutsi dizkigu, nola lehenengoa eta hirugarrena, ba, nahiko interesgarriak diren. Eh, aipatzen duelako lurra dantolakuntza, irigintza euskara, arnazguneak. Beraz, ateak irekidizkio dizkio, eh, zera dokumento honek, gidalerroetan, largoita masazpian egin zen bezala, edo modu sakonago batean, euskara mm, ikuspegia txertatzeko, eta nire ustez, e, babaita ere, ele bertan txertatzeko. beste atal batean, hau bai, e, ez duena ikerrek erakutsi da, nola hitz egiten duen landa inguruneari buruz, eta aipatzen du, e, zenbait gau, kontu interesgarri, zen, hau ere lotuta egon golitzatekin manolek aipatu den aldaketarekin, e, landa gizartea galtzen ari gara, eta hori izan da guain arte e, gure kultura, kultura ondarearen zati e, e, handi baten kontserbazioen lagundu duena, ez? hori dio e, dokumentu honek. Da, bueno, esaten da, Hoixe gertatu da hain zuzen gure ondareetako batekin, Euskararekin, landa ingurunean erabiltzen jarraitu denez, gure hizkuntzak bizirik irautea e, lortu da. Erakundeentzat lehentasuna izan behar du Euskararen erabilera sustatzea, erabilera maila egokia lortu ez den ere batez ere. Bueno, ba, ez da bai datuko da, nik uste te ja jarri diotela data lehenengo, lehenengo bilerari, ongo dira ez dakita amabos bilera edo, ba, bueno, e, eh, baten batera joaten baldin bazarete, ba, aldarrikatu dezakegu ikuspegi haue txertatzea. Gidalerroetan, edo partaiditza prozesutik, prozesu honetatik gauza bat kendu zuten, eta aprobatu zuten zuzenean, partaitzari gabe, bale? eta izan zen etxe bizitzako puruaren kuantifikazioa. Hau aprobatu zen 2000 maseiko hasieran. Eta ez da euskeri bat, ze bertan esaten da zenbat etxe bizitza e, eraiki beharko diren gutxienez eta gehienez, datosen sortzi urteetan Euskal Autonomia Erkidegoko udalerri guztietan. Bertan dago formula magiko bat, magiko esaten dute ironiaz, non zenbait aldagai e, batutzen diren, batzen diren, dazkenean ematen duen zenbakia, ba, hori da, e, gehienez utziko dena, eta gero gutxienez e, eraiki behar izango da, nahi ala nahi ez, horren erdia. Bai, Oduan, badago, aldagai horien artean, badago faktore bat, deitzen dena, arrotze faktorea, e, eh, gaztelerazko efiziente desponjamiento deitzen diotena, eta eh, horrek egiten, horren logika da, etxe gehiago planifikatu behar direla, benetan beharrezkoak direnak baino. Zergatik, ba, plan asko bidean gelditu egiten direla, bertan bera gelditzen direlako. Orduan, donosti batean, 2000 etxe bizitza behar badira, ba, gidalerroen ustez, edo gidalerroen egoitza kuantifikazio honen ustez, planifikatu egin behar dira, ba, adiz, lau mila eta piko. Zeren horrela, bermatuko ditugu bi mila horiek eraikitzea, bai. Piskat perversoa da, nere ustez, e, baina horrela dago aprobatuta. Eta honek, e, zuzen zuzenean afektatzen die, E, udalerri txikiei, zen eta udalerri txikiei arrotze faktore handiagoa aplikatzen diete. Zergatik, esaten dutelako merkatua udalerri txikietan zurrunagoa dela. Eta beraz, planak bertan bera gelditzeko aukera gehiago dutela. Beraz, adibidez hemen, hogei mila biztan baino gehiagoko udalerritan 2,2 biko faktorea biderkatzen zaio etxibizitzako puruari, eta udalerri txikietan mila biztan baino txikiago e, udalerritan ko, e, udalerri koa da. Adibide bat. Busturialde hartzen baldin badugu, Bertako udalerri guztiak dira mila biztanle baino txikiagokoak, kenduta, bermeo, mundaka, gernika eta musika. Beste guztiak dira mila biztanle baino gutxiagokoak. Eta adibidez, eusko jarrolaritzak esaten du, ea, earako, ba, oain ue sartu dena, ezta? E, gaur, gaur, gaur gaurko sortziren dagoita amazia txibizitza daude, lehenengo aldagaiagatik amaika txibizitza egin behar dira, bigarrena agatik gagoita zazpi, besteetik amar bueno, hoi dira etxe utxak, bigarren etxe bizitzak ez dakiz er, azkenean kalkulatzen du behar direla datozen ur sortzi urteetan berroi etxe bizitza berri ean. Baina, bider iru, zeren aplikatzen zaio, arrotze faktore bat, e, koa, mila etxe, e, biztan lebaino gutxiako e, udalerria delako, egun da etxe bizitza gehienez egin berko dira. Gero, bueno, kendu egiten zaizkioa, amazazpi, E, utxik e, daudelako koefiziente bat aplikatzen delako, azkenean, esaten du, eraiki beharko direla egun dago gehienez, eta erdia izango da gutxienez eraikiko dena, iruro eta mm, ez gara sartuko azaltzera hau, bakarrik esan edizuet, daudela tresna batzuk Euskal Autonomi Erkidego mailan, e, non, esaten den zenbat etxe bizitza eraiki behar diren gutxienez eta gehienez gure udalerrietan. Hau, partaietza prozesutik kanpo atera dute eta proatu dute ja. Em, bai, horrek nire ustez, garrantzi handiak entzen dio partaitza prozesuari, eta aulotzen baldin bada gaur imanol esan goizean esan digunarekin, esan digu, iaz kontatu zizkigun gauzak garrantzitsuak zirela, baina benetan garrantzitsua dena dala hau, etxe bizitzako purua, eta biztanleria oso lotuta daudenak. Eh? Beraz, nik ustez eh, eskatu behar dena, da Eusko Jorlaritzari benetan eh, kontuan hartzea gutxienez gutxienez, arnazgunen berezitasunak eh, egoitzen kuantifikazioa egiterakoan. Behira, ez azue, elantxoberen kasuan, kalkulatzen dute datozen sortzi urtetarako etxe bizitza bat beharko dela. Bueno, ba, hori bideriru bitenda da, eta gero, ez dakit non digateratzen duten, hori aztertu barko izateke, gutxienez hogeita bat eraiki beharko direla, eta gehienez berrogeita bat. Beraz, hor, fortzatzen ari dira, etxe bizitza gehiago egitea halako eh, alako lekuetan. Bai? bai, hau, azken, azken, erabakia e, ez da zuelik udalarena. Baitare, lehen ekarri er, e, e, dudan eskema honetan, nik aipatzen, aipatzen ari nahi zen e, zenbakiak hemen kokatzen dira, gero formula bat egiten da eta zehaztu egiten da lurralde plan partzial honetan, eta azkenean noski udalaren eskumena da irigintza baina eh udalerri txiki hauetan plan hoiek aprobatuta izan daitezen Eusko Jaurlaritza Eusko Jaurlaritzak aprobatzen ditu edo gutxienez diputazioak orduan e, Bai, bai, hemen ikusten da, dibidez, ni kritikatzen ari naiz, orain bertan, e, mm, gutxien ez elantxo beno, bat eskatzen dituztela, baina orain aprobatuta daude, egun dalaro, eh? Esan edut, orienta, norabide honean joan garela uste dut, hori ez dut ukatuko, askoz, bimila e, honetan egin den aldaketarekin, uste dut, nora, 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 zera, orientazio honean egindako aldaketa bat dela, baina bai uste dudala e, iruzur bat dela partaitza prozesutik e, kuantifikazioa hau atera izana, eta baita ere uste dut arnazguneak ez daudela kontuan hartzen. Nik bereziki bi, bi ideia horiek esango nituzke. Bai. zaidalapur zaidala apur bat, e, bueno, e, kao, jakina, zuk zure irizpidea ematen duzu, eta orain posten naiz, entzun izana, ba, norabide honean gaudu. Bai, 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 hori udarik gabe. Ba, hori ere esan behar da, ze gaur egun ingarrean dagoen daukagunarekin, ateratzen zitzaizkigun kalkuloak ziran asko ere. ondoa. Bai, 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 hori bai, ba. ez dago. Norabideangoaz norabidean goaz, eta ez esan, iruzurradanik, eh, hau, estabaidatik, estabaidatik atera da dugula, ze hau onartu zen e, prozedura normal batean eta orain berriro berrekuspen prozesu honetan gai hau mai gainean dago. Beraz, eh, eskertuko nizuke, ba, bueno, ah, itza, itzak... E... Beraz, partai ez prozesuan ere, egoitza kuantifikazioa bai. zitzei ingo da? Et, bai, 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 ba, dago, bai, eta beste gauza baina mikrofonua daukadala, eh, orain e, maiatzean eta ekainean egingo ditugunak dira, aria funtzionalka eh taller presentzialak eta horre, e, aukera izango dugu ba gai hauek ikusteko no? eta batez ere izango dira ekarpena jasotzeko eta gizartearen e, bueno ba, ikuspuntua esagutzeko baina partaidetza prozesua irekita dago eh e, 2015garren azarotik online dago edozein momentutan ekarpenak egiteko eta irekian ere aukera bat hartu dugu dokumentu basearen gainean E, iradokizuna jartzeko, osea, ez da itzaron behar maiatzera la osea, prozesua dago irekita eta gure asmoa da hau jaso dugu dokumentu base batean ez talako tramite legal bat, baina gure e, irizpidea da azaroan az, e, o sea, eta gure kompromisua jarlaritzarena e, azaroan ja abantzea orkestea. Bueno, ba, nik e, entzun ondoren zailburu ordeari egoitza kuantifikazioare ere aldatu egingo dela, ba, e, barkamenak eskatzen dute iruzurrarena esateagatik, eta, eta baita ere esate asko posten nahuela hori entzuteak. Beraz, e, bueno, e, aukera daukagu konpontzeko nire uste zenbait, e, zenbait arazo, Norabide honean ginduazela hori bai, bai E, esan dudala horrentzun komentarioaren ondoren, eta uste dut bai dala aukera ona, ba, arnazguneetan behar bada, eh, zera, arreta berezia jartzeko. E, komentario batekin dezaket bakar bakarrik. Ez bide, horretatik ba, e, e, baita ere, ez eski, e, zait nabaritzen ari nahi zen gauzetako bat askotan e, e, ze, gauzak informazioak eman beharrean eta horrek duen garrantzia kontuan izan gabe paskotan e, gorrela emateak gauzak nastu egiten dituela eta ez, da, ez dela oso egokia ez. E, aipatu dezun moduan, badirudi, e, este, etxe bizitzaren kopuru hori nik ez daukate dotekin eta antzekoekin zarriko ziri, baina garrantzitsua e, iruditzen zaite informazioa modu egokian ematea. Ez? Eta ikuspuntorretatik horretatik adibide bat bakar bakarrik, momentu honetan, e ko e, aldaketa hori onartu baino lehenago 8037 lar, e, amazazpiko dotak dauzkago indarrean eta horrek argazki bat finkatzen digu gaur egun herri zerri eta adibide bat jarriko dut bakar bakarrik adibidez gaur egungo eta datu bat besterik ez da, ez lehengo argazkiak 8037 amazazpiko argazkiak adibidez Tolosa batean e, aukera zuen 2003-ere etxe bizitza edo antzeko etxe bizitza kupuru egiteko eta gaur egungo onartu den aldaketak mila eta berreun edo antzeko aukera ematen du ez. Beraz, informazio, informazio guzti hori modu egokian kokatzea ez dakit oso garrantzitsu erabiltza zaiz, eta eh? gero baita ere aipatu den beste gauza bat. Gauzak zea e, etxe bizitza kopuru hau eta ari geranean ez dela horrela e, agindu bat edo ez dagoela atzetik e, baizik eta gehiengo bat dela eta hor ulertu behar dela baita ere udalak badaukatela alde batetik margen bat eta bero, gero beste alde, beste, alde, beste alde batetik gehiengoak esan nahi duen moduan, gehiengoa esan nahi du, Osea, nahi zehunda berrogeita marri bizitze izan, edo mila txe bizitze izan, udale, udalerri batean, udalerri horrek, gutxiago egitea erabakitzen. Mikel, Mikel, margen berdina daukazu donostian, ala, ean, margen berdina dago, erabakitzeko nahi dena, ez? hori beste gauza bat da. Ha, esan, gauza bada. Esan, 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 bai. esan, nahi dudan gauza bakarra oso garantzitsua dela informazioa modu egokian ematea, besterik gabe. Bai, baina nik arrazoia ematen dizut, eta esan dut orientazioa norabidea egokia dela iruditzen zaidala. Eta nik nire ustez ere ez zara ez zaude esaten, esaten eskumen ezberdinak dituela donostia batek, ala, ea batek. Eta orduan, mm, bueno, hori ere kontuan hartu behar dela. Hemen, ari naiz aldarrikatzen, e, hain zuzen ere, arnazgunen berezitasunak behar bada kontuan hartu behar direla. Eta kasualidadez, dira udalderri txikienak. Eta udalderri txikien horiek behar dute beti, diputazio amatxoaren e, baimena, aprobatzeko haren e, planak. E, orduan, horre ere, Bon, izango esango nuke e, jarrituko dut, tarte honen ondoren eta bueno, eskatu dute barkamena ez, esne neukalako informazio bat, ba, e, nik ere onartzen dut hanka sartzea, iruditzen Iruzte garrantzitsua eta, eta, benetan posten nau jakiteak e, egoitza kuantifikazioa aldatu gali izango dela partaietza prozesu honetan. Eh, jarritzen dute, eh, jerarkia guztia komentatzen ari nahi zen eta interesgarria da ikustea, bueno, goiko gidalerroetan aplikatzea Euskararen ikuspegia eh, l txertatzea, Zeren eta ondoren, kaskada baten moduan, urjauzi baten moduan, horrek afektatu egingo dio, e, dauden eta eskualde kantolatziren lurralde plan partziale, partzialei eta ondoren plan orokorrei, ez da? Udalerrika egiten diren hoiei. Eta berdin-berdina gertatzen da Nafarroako foru erkidegoan. Lurralde, Nafarroako foru, e, lurralde estrategia, bertan txertatu egin baldin, egiten e, baldin badu, eskora ikuspegia eta ele, azkenean hori, Beian eskualdeka dauden pot hoietan lurralde antolatzeko eh, plan hoietan txertatu gingo da eta azkenean hori iritsiko da eh, udal mailako eh, plan udal planetara. Tan ikusten paisaia katalogotan ere lehen aipatu ditudan hoietan ere lurralde eh, plan partzialetan eh, mm, plan partzialetan Bertan esarritako e, gidalerroak txertatuko direla eta beraz horretan oi, hoietan ere interesgarria litzateke euskararen presentzia agertzea. Adibidez, oraintxe bertan partaidetza prozesu bat dago indarrean e, Donostialdeko e, paisaia katalogoa egiteko. Bueno, ba, interesgarria litzateke Donostialde horretan dauden e, arnazguneak e, jasota egotea. Ba, len hitze e, egin dugu Imanolek hondarri biriburuz, ba biartzun ere hortik dago. Bueno, beraz bi garrantzitsu, e, gain, e, gidalerroetan txertatzeaz gain. Dere ustez, legeetan, bai lurralde antolakuntzakoetan eta lurzuruan legeetan L txertatu beharko litzateke, Eta azkenik nire ustez egin zitekeen Euskararen lurralde plan sektorial bat. Lurralde plan sektorialak dira hemen eskema honetan agertzen direnak, hartzen dutenak gai bat eta Euskal Autonomia Erkidegoan osoan edo Nafarroko Foru Erkidegoan, gai hori lantzen dutenak e, e, zera lurraldearen ikuspegitik. Eta beraz, uste dut interesgarri alitzatekela tresna hori indarrean jartzea, oso ondo batuko lituzkeelako euskara politikak eta lurralde politikak. Mm, legeari daukionez, harrigarria da ikustea ba, nola bim, bertan e, galesen, atera zuten e, Planning Wales Act izeneko legea, E, plangintza arautzeko, eta, bueno, e, kom, kamonguelzeko herrialdetan e, beti ateratzen dute lege bakoitzarekin memoria argitzaile bat, eta honen lehen artikuluan ja, esaten da, galesko plangintza sistemaren helburuak direla, leku irankorrak sortzea, kalitatezko etxe bizitzetarako eta lanetarako eskuragarritasuna bermatzea, kalitatezko ingurune natural eta eraikia lortzea, eta hizkuntza galesa babestea. Hori dago plangintza, lurralde plangintzako legearen, e, legea asaltzen duen memoriaren lehen artikuluan. Beraz, hortik, hori, hor lortzen baldin bada, ba, lusurbaren legean txertatzea, adibidez, oaintxe bertan, euskogo Legebiltzarrean martxan jarri da ponentzia bat 2006ko lusurbaren legea aldatzeko, oso, e, ba, bueno, udal legean adibidez, lortu da txertatzea ele, e, eh, ba, kasualidadez gai hori mai jartzen ari zelako, ezta? Bueno, ba, bertan ere lurzoruaren legea eh, aldatzeko prozesua abian da. Ez dakit hautezkundeek hori eh, bertan bera urtziko duten edo ez. Baina momentu hona da lurzoruaren legean eh, txertatzeko ele, txertatzeko euskararen ikuspegia. <coughs> Nere ustez, lege horretan, eleren derrigortasuna derri esar liteke, gutxienez udalerri euskaldunetarako, udalerri euskaldunetan ehingo liratekeen proiektu eta plan guztietarako, eta behar badan eruztez irugarren gune soziolinguistikoetako e, udalerrietan e, ez dakit derrigortasun berdina edo beste maila batekoa, baina uste dut irugarren gune soziolinguistikoa ere oso kontuan hartu behar dugula. Eta bestetik, lege horretan, zehaztu zitekeen, ele nork ordaindu behar duen. Eta ingurumean, ingurumenean gertatzen den bezala, ingurumenaren eraginaren azterlanak e, normalean promotorek berek e, o, ordaintzen dituzte, ba, hemen sustatzaileek ere ordaindu barko lukete eleren e, lanketa. Gero, hemen ere zehaztu barko itzateke, nork e, emango lukeen baimena, horren ondoren, normalean izango zen administrazioa bere izatea. Eta e, bestetik, ez da beharko litzateke, e, nola ordainduko diren neurri zuzentzaileak, ez da? bueno, dakizuenez, irigintza gain balioen sati bat e, joaten da udaletara. E, irigintza promozio batetik ateratzen diru guztitik, euneko amagosta udalaren doa. Normalean ordaintzen zaio partzeletan bertan etxibizitzak eraikitzeko, beste batzuetan dirutan ordaintzen zaio. Bueno, ba, behar bada, diru horretatik, neurrizun zentzaileak, edo gutxienez zati bat behar bada, orain duzitekeen, edo porcentaje hori zertxo bait igo zitekeen legean, orain aldatzen ari dela. Ez da, bat, adibidez, 2006-an lege hau egin zenean, ez zuen jartzen neuneko amabost, jartzen zuen neuneko amar. Eta handik bi urtetara aldatu zuten legea, e, bakarrik zifra hori aldatzeko. Beraz, bueno, ikusi barko da, orain zein den momentua, seguraski hau esatea, E, sustatzaileen artean ez da izango oso ideia popularra, ez da, igotzea portzentaje hori, baina e, bai horrekin e, jokatu egin daitekela. Eta bueno, gero, e, ja Euskararen lurralde plan sektorialaren ideia, e, iruditzen zaidalako legean mm, ezin direla zenbait kontu txertatu. E, bereziki kontu espazialak, geografikoak, fisikoak, formalak, eta hoiek iruditzen zait ez direla ez da ere udalerri bakar batetik egin behar. Bizkat osotasun ikuspegi bat behar dugula e, lurgune Euskaldun osoarena. Eta beraz, horretik iruditzen zait, Euskararen lurralde plan sektorial bat e, behar dugula. Logikoena, errealistena gaur gaurkoz e, behar bada Euskal Autonomia Erkidegoan aldarrikatzea litzateke e, orain txe bertan badauzkagu e, lurralde plan sektorialak erreken eta ibaien bazterren ingurukoak, errepiden ingurukoak, aize errotak, bidegorriak eta abar. Eta kontu inmaterialagoak ere arautzeko e, kultura ondarearen lurralde plan sektorial bat egiten hasi ziren aspaldi. Ez dago erabat aprobatuta. Beraz, ez e, zaitiru ditzen, astakeri bat esatea Euskararen inguruan ere beste bat egin daitekela eta gainera uste dut, laro mazazpigarren urtetik eh, aprobatuta dauden e, eh, gidalerro etako kapituluak bide irekitzen diola halako eh, alako proposamen bati. Zeintzuk lirateke lurralde plan sektorial horren helburuak, ba, arnazguneak babestu, babesteko antolatzeko eta kudeatzeko irizpide eta arau urbanistikoak e, eh, esartzea. Baina ez bakarrik hori, lehen esan dugu ez ditugula arnazgunea burbulia batean sartu nahi, beraz, Hoiek ere, elkarren artean lotzeko neurri urbanistikoak e, beharko benituzke. E, Dentsitatearen ideia oso zabalduta dago eta pizkat arnazgunean teoria horretan oinarritzen da, ez da? E, istunen dentsitatean, baina hori ez da bakarrik neurtzen udalerri mailan, e, Udalerriek haien artean ere multzoak osatzen dituzte. Beraz, hori ere landu egin beharko litzateke. Da, beraz, arnazgune geografiko gehiago lortzeko estrategia urbanistikoak ere landu zitezkeen. Orduan, Euskal Istuneen habita eta Euskorraren fragmentazioa eta igadura espaziala ekidin eta ura zabaltzeko bideak e, ireki beharko lituzke. Em, irutzen zait, ideia interesgarri batzuk e, ekar daitezkela ingurumenaren alorrekoak, ba, lehenengoa izan, izan ziten gara dibiz tamainarena, e, lehena ipatu dut, nola ekosistema handienek normalean e, izaten dutela bizirauteko e, aukera gehiago, baina baude beste zenbait kontu, e, direnak e, e, elege batean jartzea eta horregatik uste dut Euskarren lurralde plan sektorial bat landu zitekela. Eskerrean, benetazko e, bibia maikako egoera sozolinguistikoa ekarri dut, Eusko Jarlaritzaren bosgarren mapa sozolinguistikoetik ekarri eta eta beste hau nik e, margotu dut, ba, besterik gabe udalerriko puru berdinarekin ekarri dut laugarren gune sozolinguistikoko udalerri batzuk eta sakabanatu egin ditut. Eta pizkat multzoaren ideia ere adirazteko, ezta? ez da berdina, hau eta hau. Naiz eta kopur totalean berdina izan, aukera gehiago dauzka eskerreko egoerak bizirauteko zergatik. Azken finean, udalerri euskaldunek sortzen, sortzen dituztelako haien artean ere be, ba, multzo bat, kompaktoa, trinkoa, jarraitua eta abar. Beraz, alako ideiak saiak e, zaiak dira lantzen e, lege batean eta horretarako uste dute beharrezkoa dela Euskararen lurralde se, plan sektorial bat. E, iruitzen zaidelako lurralde nekrosi bat ematen ari dela e, Euskal Lurgunean. Itzulgarria e, izatea espero dudana. Baina, ja ikusten dira adibidez, 2000 behatzen dara horita batetik, 2000 maikara ba, alako uarteak sortzen hasiak direla. Hau adibidez, etxe da, e, markinaren alboan, eta beraz, iruditzen zait, behar bada hemen markinarengan... ba, e, bueno, arreta berezia jarri barko genukela. Beste ideia bat e, ingurumenaren alorretik interesgarri izan daitekeena eta Euskararen lurralde plan sektorialean txertatu zitekena, bada, pixkat, ez dala nahikoa gune batzuk babestearekin, e, gradualki ere inguruneak babestu egin behar direla, bai. Normalean, e, biosfera errese, biosferaren errezerbetan badago gune bat zentrala, erabat babestuta dagoena, baina gero baude buffer zona batzuk eta transizio zona batzuk, ba beste zenbait e, kudeaketa arau dituztenak eta hoiek ere e, kontuan hartu beharko genituzke. Beraz, 3. gune sosiolingmistikoan dauden udalerriak ere e, oso baliagarriak e, izan seizkigu. Bukatzen ari naiz eh. E, beste ideia formal bat edo ingurumenaren alorretik hartuta, bueno, ba e, izango zen e, e, arnasgune berriak sortzeko e, e, zera aukera azterzerakoan ba E, oso kontuan hartu behar dela, ze distantzia dagoen e, Euskal Lurgunetik e, e, zera udalerri hoietara. Bueno, behar bada, ideia batzuk ez zaizkigu erabilgarriak izango, ingurumenean eta biodibertsitatean behar bada erabilgarriak dira eta Euskaran ez, baina e, nik uste honi buelta bat eman barzaiola, bai herritarren eh, mugimendua kontrolatzen saiatzea saia da, baino ez da berritasuna irigintzaren historian, aspaldi ba, Franko jarri zuen plan bat adibidez deskongestionatzeko Madril, e, mila da berroita nola egiten zuenen hori, ba, industrialdeak kokatuz eh, Madriletik urrun, Toledo, Naranda Eduro eta bar. La, beraz, nik uste ideia hauek e, eh, e, eh, ekar daitezkela gurera, beste vuelta bat da jakina eta tokiko udaleko zein eskualdeko sare sozioekonomikoa indartzeko eta zabaltzeko ekimen antolatuak aurrera aurrera eramanez. Eta best, azken ideia ba, jarraitutasunarena. Eh? Ba, bat hau ingurumenean ere oso onartuta dago, ez dala nahikoa parke naturalak eh, elkarrengandik eh, urrun jartzea, gero hoiek ere lotu egin behar eta Bizkat dana indartuz. Azkenean hori delako gure gure helburua. Euskararen sustatua babestea, antolatzea eta kudeatzea eta horretarako gustu dut euskara politikak eta lurralde politikak bat batu egin behar ditugula. E, Labur-labur, eh, honezke iruditzen zait, dia guztia ez da dagoela. Iruditzen zait, e, orain hiru urte abiatu genuenean, ba, bueno, proiektu hau, eta, bueno, zera, handikona hainbat gauza urreratu diela, eta iruditzen zait, e, baita ere, gaur egun dauzkagun lege aldaketa zenbaitetan, pues, emendik eta beste toki batzuetatik egin den lana, ba, e, guzti horren fruitu dela. Eta horren guzti horren artean e, azpimarratuko nituk, nuke e, e udal lege berria edo e, toki erakundei buruzko lege berria. Estauka ez dauka denporari beraz labur labur zertxela da txiki batzuetan, bueno, gauzarik bueno, nolabait legeak agertzen duen L garatze aldera, ze gauza kontutan hartu barko e, genituzken. Eta Udal e, lege berriak egiten duena da udalerriaren autonomia zabaldu, bai? Eta baita ere udalerri bakoitzaren hizkuntza autonomia zabaldu eginda. da. E, udalerria izango da urreantzean bere hizkuntza sistema ezarriko duena eta baita ere hizkuntza araudiaren gainean erantxule udalerria bera izango da. Eh eragin linguistikoaren neurketari dagokionez iruditzen zait gauza bat azpimarratuz e, abiatu behar dugula. Eta da, aurrerantzean, udal legea indarrean dago, ba, aurrerantzean, bete behar orokor bat ezarri da, e, proiektu eta plangintzak onartzen direnean, proiektu eta plangintza hoiek, eraginik sortuko badituzte udalerrietan, edo euskararen, zeran, euskararen E, e, izkuntza egoeran, horren neurketa egitera behartuta gaude. Bete behar orokor bat ezarri da. Egia da, bete behar orokor horrek garapena eskatzen duela, eta iruditzen zaiten hemendik aurrerako lana dela hori osatzea edo garapen hori osatzea. Nik egingo doan izango da intxala da honetara, hainbat gauza sartu ditugu, tomatea, perejila, gauza gehiago sartzen saiatuko za, e, naiz argitu behar dugun lehenbiziko gauza da zein kasutan aplikatuko den eh, eragin linguistikoaren neurketa. Hain zuzen ere, udal legearen euskarazko eta gaztelerazko bertsioek ez dute gauza bera esaten. Euskarazko bertsioak dio, udal, e, eh, nolabai, udalerri euskaldunez hitz egiten du propio dio, Udal Euskaldunetako egoera soziolinguistikoan eragina izan dezaketen proiektu eta plangintza konesterakoan hizkuntza inpaktoa ebaluatuko da. Udal Euskaldunetako gaztelerazko testuak dio aldiz. En el procedimiento de aprobación de proyectos o planes que pudieran afectar a la situación sociolingüística de los municipios, se evaluará su posible impacto la situación sociolingüística de los municipios. Estu esaten, udal euskaldunak estitu aipatzen gaztelerazko bertxioak. Beraz, argitu behar den lehenbiziko gauza da, ia udalerri euskaldunetan bakarrik aplikatuko den edo modu orokorrean. Iruditzen zait, debate honek baduela bere karga, bai? E, beraz, iruditzen zait, harinkeritan ibili gabe hausnarketa bat eskatzen duela honek. Espaita berdina, barakaldo aldean, merkatalgune zabal bat ezarri behar da, e, uran, e, zera, e, e aztertu behar da, bere irangu linguistiko aztertu behar da, bai, aztertzen badira proiektu guztietan dagoen arriskua da, nolabait, e, ba, eleri berari ba, garrantzia kentzea. Bai? Ez hor, e, bestalde beste alde batetik, edo txamponaren beste da, beste aldea izango litzateke, ba, benetan interesgarria dela barakaldon ere e, ikustea, holako algun ezabal bat egiten denean, horrek hango izkuntza egoerari ze eragin egiten dion. Ala ere, iruditzen zait, bueno, hau, honek e, bueno, e, zera bat e, eskatzen duela, e, azterketa bat eskatzen duela. Ar, argitu beharreko bigarren gauza da, e, udal Euskaldun hitz egiten duta hori zer den. <coughs> Gaur, proposamen bat, e, e, bueno, izan dugu horren inguruan. Argitu behar den, irugarren gauza da, zein proiekturi aplikatuko zaion. Udalegeak hitz egiten du proiektu eta plangintzetaz. Beraz, argitu behar duguna da, plangintza eta programa orokorrez gain, proiektu zehatzak, hartzen direnean ere, hoiek evaluazioaren menpe izan behar diren edo ez. Lurralde antolatzeko plangintzak, e, eh, plangintzak, onartzen direnean, ba, Horre, eragina izan badezakete Euskararen egoeran, ba, aztertu barko liateke, errepidei buruzko foru plangintza bat egiten denean baita, zareak ezartzeko proiektuak onartzen direnean, osasun plangintza, edo osasuna planifikaziorako, edo zerbitzuak planifikaziorako, zera plangintzak onartzen direnean baita, Merkatalgune handiak ezartxari begirako e, plangintzatan, trenbide zareak ezartzeko, eta baita ere komentatu dugu hemen irigintza plan horoko onartu behar direnean. Bai? Baina, eta beste proiektuetan, adibidez, baserri, bate, baserri baten kasuan, zukaldea edo teiatua konpondu behar badugu, horrek, behar horrek ez du eraginik, izkuntzaren egoeraren gainean ez dauka eraginik, beraz, logikoa da, esatea, bo, kasu horretan ez. Baina baserri horretan, bi etxe bizitza egin nahi baditugu, bueno, ba, eragin gutxi dauka, zeme alabentzako da, baina lau etxe bizitza egiten baditugu baserri horretan, eta lau hoiek ondoren saldu, egin beharko genuke, izkuntza plange, egin, izkuntzaren za eraginaren neurketa egin beharko genuke, edo zenbat etxe bizitzaren kasuan egin beharko genuke. Guzti hori, argitu behar da, lehen ikerrek e pista batzuk eman dizkigu, eta iruditzezaito horti jo behar dugula, ingurumen zuzenbideak markatzen dituen E, irizpideak iruditzen zait ekar daitezkela ona. Irigintza planak berritu behar ditugunean e, e, zau, e, e egin beharko litzateke edo bakarri plangintza orokorra egiten dugunean. Irigintza aldaketa puntuala baldin bada, kasu horretan zer, bai ez, iruditzen zait irizpideak behar ditugula. Hauek, e, adibidez, irigintzaren kasuan e, aldaketa puntualak puntualen kasuan eh, eh, ingurumen impactua neurtu behar den edo ez, jurisprudentzia oso oparoa dago. Eh, hemen, nola bait, ingurumen impactuaren neurketa zaieste aldera, zea, e, eh, bueno, pues, batzuk egin dira, udalek, bazen bait, eh, eta horiek eraman dira usitegietara, eta jurisprudentzia oparoa, eh, dago, daukagu horretaz. Beraz, hau ere, iruitze zait, honi aurre hartu behar diogula garapen hori egiterakoan e, goizean entzundu gauza bat oso interesgarri e, iruditzen zait, eragin linguistikoaren neurketa proiektua, integratuta egon behar du. Aurre proiektuaren, aurre proiektua daukagunean, momentu horretatik aurrera e, abiatu behar dugu hizkuntzaren izkuntzaren eragina neurtzen. Beste galdera bat, nola txertatuko da eragin linguistikoaren ebaluak eta txosten hoiek administrazio prozeduretan, eta zein balio juridikoa izango duten. E, Alternatiba jaso behar ditu edo ez, edo neurtu behar dugu zea bat. E, komunikazio edo aitorpen arduratxu bitartez onartzen diren proiektuak, kasu horietan, nork egi, e, astertuko du hizkuntza eraginaren evaluazioa zuzena den edo ez, E, proiektua goizean ere atera da hau proiektua jaurlaritzak edo foru aldundiak egiten duenean, edo Nafarroaren kasuan udalarriz gaindiko proiektu sektore proiektu bat denean, kasu horietan e, nola gauzatuko dugu, edo udalak zer du esaterik horretan, udal euskaldunak zer du esaterik horretaz. Eh, baita ere beste e, eh, beharreko beste zera bada, nork landu behar ditu eh, eragin linguistikoaren neurketak. Proiektuetako promotoreek, administrazioak berak, mai batek, hori ere dekretuak garatu behar duen zera bada. Eh? Parte hartze eskubideaz egon gara eh, itxe egiten, lehen iruditza parte hartze zera hori ere no, et, bere tokia izan behar duela dekretu horretan, garapenezko dekretu horretan, eta bereziki argitu beharrekoa da zein neurri zuzentzaile ezarri izango diren, zein neurri mugatzaile, e, zein kasutan e, neurriak lotesleak izango diren, bakarrik negatiboak direnean lotesleak, eta bereziki e, argitu behar dena da, ia zero alternatiba onargarria izango den edo ez. Eh? E, hau da, zero alternatiba da proiektua bertan bera geratzea. Nik uste dut hori a, dekretuak argitu behar duela, iruditzen zaitu udallegeak bai ematen digula aukerak, e, nola eta legal bat daukagu, bete behar orokor bat, baino garapen e, oiek beharrezkoak dira. Baiteri iruditzen zait, zehun ze proiektu, ze plan gintza, tas, gabiltzan, iruditzen zait, akaso e, sistema simplifikatua, e, simplifikatu bat e, ezar ele simplifikatu bat, e, proiektu olokor bat baldin bada, proiektuen gaineko zera, o sistema, zera, o evaluazio konplejuago bat, eta bar. Bueno, horiek dira, ez dakit, inzalada honetan ekarri nahi izan ditudan, ideia beste hainbat ere izango dira, eta iruditzen zait, ba, bueno, emendik aurrera ere, ba, lan eh, handia da, e, eh, dagokigula, hain zuzen, bueno, ba, alako ekimenen, ekimenei esker, ekimenei ba, bultzatuta, ba, lortu duguna, ba, nolabait, ba, gehiago bermatze aldera, ez hau da, momentu honetan lortu duguna izan da, lege babes, e, lege babez bat, e, eragin linguistikoaren neurketari begira, lege babes bat, hori e, e, benetan eraginkorra izan dadin da, din da e, aurrean daukagun e, urrengo erronka. Ezkarrik asko.